Bueno, nire izena Adolfo Arejita Oñarte Etxebarria. Neure txiki denpora ume taroa morgan emondot. Naiz eta dokumentuetan agiridan Bilbon jaiotakoa eta Bilbon bateatua nazela. Baina 10 urtera arteko urteak eskolan, morgako miakorreko eskolan emon dituen. Eta handik joan nintzen, 11 urte egiteko izango zen, deriora, seminariora. Bezpa baten, eroan ninduen neure osaba badeak, Kristobal Oñarte Etxebarriak, abadea, da etorri ginen, derio ederra honetara, orduan ederra zen, hartotza handiak egozan horre partean, eta euskera ondo, erdera ez behar dan moduan jakinda, da, bueno, holan etorri ginen. Orduko seminarioko ikasteketetan baziren latinoak eta gero humanistak, eta gero erretorikoak. Nik esango neuke, Mikel, humanistetan ezagutu nebala. Hau da, orduko ikasketen 3. kursoan. Asko ginen. Mikel, okerrezpanago eukigenduan erreligio irakasle. Eta zelangoa zan Mikel orduan, Mikel zan gizon bizia, berba altu eta bizkor egiten eban. Nik eneban hainbeste lotzen euskera kontuega, ze orduen dana erderaz izaten zan. Eta erderaz emoten euskun berezera, igarten jakon euskalduna zana, eta emoten zituen euskalduntasun zantzu eta holan igargarri batzuk, baina erderaz emoten euskun, eta zan erlegioa irakasteko be gizon bat bizia, alaia, mundutarra esango neuke, mundutarra. Eta munduko orduko gizarteagaz, Bilbo aldeko, Getxo aldeko, gizarte horregaz lotura eukan. Berandu sartu zen seminariora, da orduan esan oso eleiztarra esan daigun. Zan oso gizarteko gizona, plaza gizona orduan bez da.